Herri berri bat eraikitzen hasi gara, auzoetatik, parte hartzetik. Betik gora eraikitako herri bat izan nahi dugulako. Gardentasunean eta gertutasunean oinarritutako eredua da gurea. Norabidea markatu dugu, eta herritarren bide berria urrats sendoekin hasi dugu. Pertsonak daude gure politiken erdigunean, eta horrek emaitzak ekarri dituela ageriko kontua da. Aldaketaren aurpegi bilakatu dira, lau urte luze bezan zail hauetan, buru belarri lanean ibili diren zinegotzienak. Lan bikaina egin duzue, eskertzeko benetan zuen ahalegina. Azkoiti berri batekin amesten dugun guztion partez, mila esker. Gure artean dugu Gipuzkoako batzar nagusietarako hautagai izango den Ainhoa Beola, bera. Eta oposizio horrek, PNV-ek eta PP-ek, antzinako eredu horrek, Euskal Troika baita, esan digute ere, aberastasunaren gaineko zerga kendu nahi dutela. Berriro ere klientelismoan erorita, alegia, gutxin batzun poltsikoak betetzen joan, gu guztionak gustutzen joazen neurrian. Baina hoiei ere ez ezko emango diegu. Eta ez ezko eman behar diegu ezinbesteko dakagulako, ogasunean erakutsi dugun bezala, bestelako fiskaltza bat bideratzeko. Hain zuzen ere, zerbitzu sozialak mantentzia lortu baldin badegutak Gipuzkoan Azkoitian bezala lortu dugu, horri eskerri izan delako besteren artean. Ez da kasualitatea, estatu osotikan, aste honetan erakutsi dugute datuek, Atlas Fesikek aipatu du Gipuzkoa dela babesgune gehien dakan lurraldea. Denon parte hartzearekin herri anitza, garbia eta berritzailea eraikitzea edo betiko gobernatzea. Horixe baita jokoan dagoena. Indartsu osatu dugu, eta berriz alkategai izango den Urrategirekin utziko zaituzte. Zerbait prestauta dauket, bestela oso momentu urduritasuna handiko momentua da. Esan berra daukenik, neuk amets bat dauketela. Hauteskundeetara hauteskundean denok ere amets bat dugu. Eta EH Bilduk amets bat du. Amets hori mundu hobeago batekin egiten dugu amets. Herri justuago batekin, herri solidarioago batekin. Inor baztertuko ez duen mundua irudikatzen dugu. Aniztasunez aberastutako herria. Pertsonen eskubide guztiak errespetatuko dituena. Eta gizon zein emakume berdin izango garena. Eta ingurumena ere zainduko duen mundua. Baina ez dugu airean gelditzen diren ametsetan sinesten. Ilusioak egi bihurtu daitezkeela sinesten dugu, eta horretarako lan egitera gatoz. Zuek, azkoitiarrok, hori posible dela erakutsi diguzuelako azken 4 urteotan. Denon artean eta eskuz esku, Azkoitia berri eta hobeago bat lortzeko gai garela erakutsi diguzuelako. Ilusio berrituarekin, dagoeneko hasi dugun bidea finkatu nahi dugu. Elkarlana sendotu eta bide berriak jorratu ere bai. Zuek eta gu, deno garelako Azkoitia, jarrai dezagun pausoak elkarrekin emanez. Jarrai dezagun amets egiten. Eta jarrai dezagun ametsak egi bihurtzen. Dagoeneko ari gara eta aritu gaitezen. Es un sueño el que tenemos, un sueño de tener un mundo mejor. Ese mundo lo tenemos que construir entre todos y gracias por estar aquí. Gracias, eskerrik asko danoi eta aurrera. Besterik gabe, hemen bukatzen dugu gaurko aurkezpen ekitaldia. Animo hautagai guztioi, herritarron babesa behintzat ez zaizue faltako. Eta beste denoi ere, eskerrik asko etortzearren, animo eta adi Bilduk aurrerako egingo dituen ekitaldietara.